Amar urte beteberriak profesionaletan, Bengoetxea seigarrena lehen aldiz sartuko litzateke lauterdiko final aurrekoetan, larun batean Arretxeri irabazi ezkero. Egi esan bat premio ikaragarri da, beretzat eta niretzak hori bai, ez? Nik guainik ez nahizu enduzen finaletan lauterdin, eta egi esan bat partidu oso importantea. Arretxe oso gertutik jarraitu zuen Leitzarrak astelenean Olaizolaren kontra jokatutako partidan. Neimarren kontra beti oso zaila da irabaztea, baina egi esan oso ikusio txapelketa guztin, ikaragarrizko txapelketa ikena da, eta momentu oso honen dau, eta partidu oso horra auket. Ilusioa gainezka, eskua justu xamar dituela aitortu du Arretxek, seigarren partidua du lauterdian larun batekoa. Saskian biek aurkitu dute gustukoa, oinatzenak larru ezberdinekoak, baina lau pilotak ere egokiak.